bederatzigarren urtez martxan da Gipuzkoan bertsobira. Eta zein da bertsobiraren helburua? Helburua da bertsolaritzaren bidez adineko pertsonen bizikalitatea hobetzea eta gaitasun kognitiboak sustatzea. Bai, bertso sarrerak! Bai, bertsobirako 50 sarrera nahi ditut. Azpeitiko San Martin egoitzan izango gara eta bertsobirako saio bat barrutik nolakoa den ezagutuko dugu. Eta protagonisten bizipenak ere ezagutuko ditugu. Azpeitiako bertsobirako bertsoaldiak eta Gipuzkoako bertsolari txapelketako oihartzungo finalerdia eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri Hitzetik Hortzeraren bertsobirara. Igande arratsalde, mantxo ta tontoa, etxean mantaperan, sartzeko moukoa, baina guk kanturako, baina guk konturako, prest degu mokoa. Erdila da jolasa, erdila da solasa, erdila jokoa. Plaza bikaina degu, final erdikoa. Ez dadila atera, erdi purdikoa. Bertsobira kulturrekimenaren edizio berria antolatu dute Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Lankuk, lurraldeko adinekoen egoitzekin lankidetzan. 9. edizioa bete du aurten. Egitasmoaren helburua bertsolaritzaren bidez adineko pertsonen bizikalitatea hobetzea eta gaitasun kognitiboak sustatzea da. 30 saio egin dira udazkenean Gipuzkoako 24 udalerritako egoitzetan. Hitzetik Hortzera, Azpeitiko San Martin egoitzan izan da, ekimena bertatik bertara ezagutzeko. Azpeitiko egoitzako psikologa da Marian Mangas eta ekimenak dituen abantailez aritu gara berarekin. Marian, Azpeitiko San Martin adinekoen egoitzara etorri gara, zer da adinekoen egoitza bat? Nik hasteko agian ingo nuke egoitzaitza aldatu eta etxea erabiliko nuke, bai? Ze hori da azkenengo garaian daukagun helburua, ez? Hauetako lekuak, hauetako zentruak etxeak bihurtzia. Bai, eta horrekin batera, etxeanengo balira bezala sentitzea. Orduan, egoitza etxearengatik aldatuko genuke, egoiliar hitza erabili beharrean, beste zerbait erabiliko genuke? Egia da, egoiliar hitza erabiltzen degula eta erabiliko degula, ohituta gaudelako hitz hori erabiltzen, baina egia da pertsona hitzagian egokiago geratzen dela, ez? Etxin baldin bagaude, pertsona bizi dira etxe hontan. Bertsobira gaur bertan egingo delako etorri gara, Hitzetik Hortzerako lantaldea bertara, zergatik hartzen du parte San Martin egoitza honek edo etxe honek bertsobiran? 2014an Foru Aldunditik eta Lankutik programa honen proposamena bialdu ziguten eta interesgarria iruditu zikun bertsolaritza potentzial ludiko eta terapeutikoa moduan hartzea eta horregatik baietzatzen genuen. Eta lehendabiziko urte hartan proiektu pilotu hartu genuen parte eta harrezkero urtero parte hartzen dugu bertsobiran. Eta bertan bizi diren pertsonei nola azaltzen diezue zer den bertsobira eta nola lantzen duzue bertsolaritza eurekin? Beraiek berez badakite zer den bertsolaritza, ze hemen dauden pertsona asko bere bizitzan zehar bertsolaritza konzeptua bereekin hasitako gauza bat izan dela. Orduan esaten diegu programa Foru Aldundiko eta Lankuko programa badala eta programa horren helburua da beraien bizikadea hobetzia. Baita komentatzen dugu programa honen aldatzen den gauza bakarra dela garai batean beraiek joaten zirela plazetara, bertsolariak ikustea eta bertsoak entzutea, eta programa honen honi esker bertsolariak etortzen direla beraien etxera. Eten duguna da, Lankutik materiala bidaltzen digute,
eta bertso saio baino lehen, balantzen dugu material horrekin zehose. Gero gu, egiten duguna da bertso bat sortu, eta gure artean prestatzen dugu bertso bat. Dena den, enuke zango espezifikoki programa honetarako lantzen dugula bertsolaritza, ze egunerokotasunean presente daude bertsoak etxe honetan. Arratsaldeon zego xamena, zegoen zuen arreran, poz ematen du ola ikustea, horrelako egoeran. Oraintxen gaude gu ere zerbait, eskainitzeko aukeran, ta ia zuek merezianean, bertsotan portatzen geran. Ta ia zuek merezianean, bertsotan portatzen gera. Arratsaldeon zer moduz dago, San Martingo arkupea, zein atsegin den zuen aurpegi, zar berriak ikustea, aberasgarri bihurtzen denez, denon arteko trukea, nahiko genuke zuek gu aina, guke zuek entzutea, nahiko genuke zuek gu aina, guke zuek entzutea. Jakina degu eskeni naia, zenbatek zenbat daukaten, borondatea danean ez da, tamaina hortan izaten. Hauek asmatu dute ederki, guri ondo erasaten, eta gusaiau behar deu berak, ondo pasatu dezaten, ta guk saiatu behar deu berak, ondo pasatu dezaten. Zuen ta gure hitzez nahi dugu, gaurkoan bertsoa osa, naizta kanpora irten orduko, sentitu liteken hotza. Naizta San Martin astean izan, oidegun eguna motza, zuen beroa jasotzen dugu martxan jarririk ahotsa, zuen beroa jasotzen
jasotzen dugu, martxan jarririk ahotsa. Bide hortatik sartzea lortu, alba gendu arrastora, ta albalitza inorrez bedi, gure lanekin astora. Harmoniona mantentzen bada, horiren oski asko da, eta horrela bukaeran danak, egongo gera gustora. Eta horrela bukaeran danak, egongo gera gustora. Aste honetan etorri dira, erloju bat alkatea. Etorri dira txurroak eta ondoko txokolatea. Gertukoenen beroa bihar, askoren borondatea. Ta nahi genuke guk ere zuen, astean parte izatea, ta nahi genuke guk ere zuen, astean parte izatea. Oiartzungo Elorsoro kiroldegian jokatu zen Gipuzkoako bertsolari txapelketako lehen finalerdia. Bertan, Beñat Gaztelumendik eskuratu zituen puntu gehien, 560,5 puntu hain zuzen ere. Saioa irabazita, abenduaren 14an Donostiako Ilumen egingo den finalean, zuzenean kantatzeko txartela lortu du Gaztelumendik. Gainontzekoek beste bi kanporaketen zain egon beharko dute. Zarauzko final aurrekoa ETV Laun zuzenean ikusteko aukera izango duzue, igandean arratsaldeko 5:00 aurrera. Bikotea zarete. Une gogorra bizi izan duzu elkarrekin, baina indartuta atera zarete. Aseran ginen nerabe, lotxati eta erabe, gero guraso izan naia zen, egin gure jabe, sofan mantapean bare, gertu parez pare. Aurra etzaigu etorri baina, gu hementxe gaude. Aurra etzaigu etorri baina, gu hementxe gaude. Abortu bat arriskutsu, naizta gusaiatu sutsu, azkenerako kuleroetan, zenbat odolputzu, orain ondoan zaitutzu, gazteak gera zeluxu, esan didate lasai beste bat, edukiko duzu,
Esan didate lasai beste bat, edukiko duzu. Udazkeneko orbela, leio atzean ordela, izan ezarren jakin ondoan, egongo naizela, bizi izan dugu horrela, tabu bat balitz bezala. Gero jakin dut beste askori gertatu zaiela. Gero jakin dut beste askori gertatu zaiela. Ala ondorioztatzea, mina balioztatzea, tabua denez normala beinat, guri kostatzea, espero zen ospatzea, ta ez minau ozkatzea, baina batzutan zeinen zaila den hau ahoskatzea, baina batzutan zeinen zaila den hau ahoskatzea. Bai ederki da kostatzen, gertatua ahoskatzen, azalez begiz eta ahotsez, saiatzera goazen, gu ametsak proposatzen, sendatzen eta osatzen, ta bitartean segidezagun zauri hau goxatzen, ta bitartean segidezagun zauri hau goxatzen. Fetua ezin errolda, barrua lokatz estolda, indartu gera, goxatu gera, ala izango da, bilduz elkarren ondora, hilbera edo hilgora, berriz saiatu aurretik hartu, dezagun denbora, berriz saiatu aurretik hartu, dezagun denbora. Ze ekarpen egiten du horrelako egitasmo batek etxe honetan? Bereengan bizipenak eta oroitzapenak aktibatzen dira, eta hori oso onuragarria da, beraien ongizate emozionala eta kognitiborako. Entretenimentua baino gehiago da bertsobira? Dudarik gabe, zein konstienteki funtzio kognitibo asko jartzen dira martxan, alegia, memoria, arreta, hezkuntza, eta hori azken finean bereintzat estimulazio bada. Nolako bizipenak sortzen dira euren artean? Beraiek gustua eta lasai egoten dira. Nolabaiteko giro atsegina sortzen du programa honek, eta urteroko esperientziarekin batzuk emozionatu egiten dira,
beste batzuk nahiz eta ez ulertu lasai egoten dira, gero bai jokabide alterazioak duten pertsonak lasai egoten dira, agian ez dute halako alterazio edukitzen. Abantaila asko ditu beraz, eta bertso saioaren eguna nolakoa izaten da? Gu normalin saiatu iten gea, bertso saioaren saioa, San Martin asteko berezian kokatzen. Orduan egitarauan saltzen dugu bertso birako saioa. Beraiek aurretik jakite dute nola egitarauan dagoen azalduta, beraiek badakite bertso bira izango gala egun hortan. Eta bertsolaria gaiatzen direnean, bereekin egoten dira pixka bat, bereekin hitz egiten, saludatzen, azkenengo garaian bertsolari berdinak izaten die, gaur etorriko dira Luis Alex eta Julene. Eta orduan pixka bat gertutasuna antzematea. Etortzen direnean, bereengana hurbiltzen dira, saludatzen dituzte, eta gero guk egiten duguna da bereekin pixka bat egitaragoa komentatu, astean zehar zer egin deun, nola egin deun, zer faltatzeko nondikan egiteko, eta horren arabera ere beraiek gaiak sortzen dituzte, eta horrela konplizidade puntu bat sortzea beraien artean. Eta bertso saioa hasi baino lehen, eten duguna da gu prestutako bertsoarekin hasi, eta ja bertso horri jarraitzen diote bertsolariak. Aukera egongo balitz, berriz ere bertso biran parte hartuko zenukete? Inoik zozki baietz, bai, duen emaitza positiboarekin dudari gabe. Marian, eskerrik asko, harrera honengatik eta jarraian protagonista gehiagorekin elkartuko gara. Oso, eskerrik asko zuei. 40 urte inguruko 2 lagun zarete, eta kuadrilan bikotekiderik ez duten bakarrak. Zu Oier, kezkatuta zaude egoerarekin, Beñat aldiz ez. 40 urte pasa ditugu, eta jarraitu aurrera, oraindik dugu sasoi ederra, adinaren arabera. Baina kuadrilan begiratuta, ja pasatzen ari gera, partida onak izatetik ta, mutil zarrak izatera, mutil zarrak izatera. Baina munduan ez dago zertan, iturri beretik edan, pañalak eta biberoiak maiz, ateratzen dira egan. Naizta errukiz hartzen gaituzten, mutil zargajoen eran, kuadrilan inork ez du lertzen, ze gustora bizi geran, ze gustora bizi geran. Familiaren gainean asko, moitzen dira tendentziak, gustora noski baina tarteka, hartu izan nau antziak. Koplazar batzuk ala diote, mantenduaz distantziak, igual hartuko genituzkela, lehen atzera utziak, lehen atzera utziak.
baina ez dago zertan aritu. Lehen utzitako eskeman, bizitzan segi behar duguta, norberak nahi duen leman. Nere lagunta, nere maitale, baditut mila harreman. Maitasunari ez dago zertan, bikote formarik eman. Bikote formarik eman. Noski eredu aldaketa hau, ez da soilik gaurko moda, baina jadanik pasagarenez, 40 urtetik gora. Bakardadea heltzen bazaigu, hemendik eta gerora, beti elkartu ahalko gara, bat bestearen ondora, bat bestearen ondora. Egia da bai hemen bakoitzak, aurkitzen du bere era, bizitzan ere joan behar du eta bakoitzak berera. Etorri zaitez nire ondora, ni bizi naizen jitera, eta besteak joan daitezela, merendolak egitera, merendolak egitera. Nola izaten diran eindako promesak, bakoitzak baliatzen ditu interesak, naizta beti ez diran izaten errezak, aipa ditzagun orain gure bolondresak, aipa ditzagun orain gure bolondresak. Zuen eskuentzako denon esker hitza, aurrera behar bada hori da baldintza. Etxeak ar ez dezan bakarraren antza, denon artean egin behar baita zaintza, denon artean egin behar baita zaintza. Eurenak bai dirala ekintza onenak, bere jendearekin oso nabarmenak, lan onak dira hauek egindako denak, gutxi eskatuz asko
ematen dutenak gutxi eskatuz asko, ematen dutenak. Biur liteke zaila bezain gogokoa, baina txokoa beti oidenez txokoa. Bidean maiz aurkitu oida oztopoa, ikusezin denean jartzagun fokoa, ikusezin denean jartzagun fokoa. Baretzen dute jende askon apurua, lortzen lagunduz beste batzun helburua. Ona izatea oi baita segurua, horrela irabazi behar da zerua, horrela irabazi behar da zerua. Zaintza behar da helduan, behar da umean, modu kolektiboan, zein modu xumean, keinu bat baino ez da behar den unean, norbaiten besarkada behar dugunean, norbaiten besarkada behar dugunean. Azpeitiko San Martin etxean bizi da Jose Mari Olaso. Bertsozalea da eta gustora hartzen du Bertsobirako bertsolarien urteroko bisita. Olaso, gaur bertsolariak etorriko dira honea, gustatzen zaizkizu bertsoak? Leixaletxe etorri eta Baletxe leixaletxe. Ni hiloan bertsotan biltzana, Olaso txikila. Eta zuri gaztetan bertsoak gustatzen zitzaizkizun? Ni aurrena, zarautare aurrena lehenu etortzen izan baina. Salvador Matxin, uste bete basarri. Aitzek zan, frontoien eo. Orduan izan. Ni hori zebitu, motibo zezara. Ze bertsolari gustatzen zaizkizu? Nei lasarte bat. Zan sentimentalata. Are gala bai jarretu bertzu baino. Bertso, hola, ez da zonak. Nei arguri emateko airie, Zuri gustatzen zaizkizu zirila sartzen duten bertsolariak? Hemen onda bat eta lasegatzi gauna. Uztapide. Are desuerti zentzun baina uztapide errazan. Zabala eta erra bertua zen. On egiten gantako baina Jose Lizu zuzan azan bertutan. Azkarreta. Are baina azkarra bertuan zuzunien. Horreztan. Gaztiagoak, Egaña, Sebastian Lizaso, Peña... Egaña Peña ez guztu bertutan. Hori da, estudio urtekua. Bertso zarrak eta kantatzen dituzu? Gutxi. Hala batzuk, burure etortzaizkenak. Ni bertsua aitzi asko jonun, da, hartzeko. Da esango, el año 45, aiteko plazan aitutuko bertsua. Aitxo nazar bate kantatzen, errenteikuak. Hauze esango zut, atzen ian. Bagaitu aita gure bana, nire izen ian. Zaiburu sartu dut zeruan, hiltzen edan ian, zuzen ian. Hori aitzu nun da, hoxe burun sartu zen. Olaso, eskerrik asko, eta laster arte. Deskantxu eta dana aurrera,
segi beharko lanean, batzuk egoki bestea triste, baina danok afanean. Zer esan leike azken aldiko, gertaeraren unean, goitik ta betik gauza askota, txarrak heldu diranean, urak aidean ibili ditu, gehienak hor barnean. Urak eginaz teiatuari, zein terrazari itzala. Valentzialdean gertatu dena guretzat ere zitala. Zuek telebista kendu dezute, guona iritsi ala. Guke kontatu nahiko genuke, guk uste dugun bezala. Badakiguta importantena kontatzea bera dala. Izan ditugu uholde latzak, dana goitik bera bota, izan da hortik uraren eta aizetearen erronka. Nora ezean jende pila bat, edo nun atea joka, baina barnera sartu ezinik, dena zuelako bota, olakoetan gizarte osoa, jarritzen gaitu koloka. Naiz Valentzian orain ditugun, urak irukoitz dobleak. Urolan ere izan zirenta, garai baten uholdeak. Aldatzen dira garaiak eta aldatzen dira moldeak. Batak ez dira besteak baino, okerrago zein hobeak. Planetak beti ateroi ditu lehendik barruan gordeak. Ta goitik berriz hariko dira, edo zertaz hitz egiten, telebistaren aurrean jarriz, jendeari eragiten. Ezer egin ez eta hala ere, salbatzaile gisa irten, olako batzuk ateratzean, guztiok nola dakiten, baina garaia heltzen danean, ez dute ezer jakiten. Kirolari profesionala zara. Zure ibilbideko unerik onenean lesio larri baten ondorioz kirola utzi beharko duzu. Kirolari profesionala zara. Zure ibilbideko unerik onenean lesio larri baten ondorioz kirola utzi beharko duzu. Umetatikan erakutsia, frontoirako
entrenatuta begiraletan, piztu zena okasioa. Ea panuen hortik aurrera, joateko intentzioa, eta alaxe joan zen haunditzen, giharretan tentsioa. Nere momentu oberenean, etorri zait lesioa. Ezker besoa zintzilik daukat, nolako impresioa. Kanpotik eta barrutik ere, jasotako presioa. Orain ulertu behar al nuen, kirolaren prezioa. Beraz eten zait kontratuata, hor geratzen naiz zurbila, kirolontara nekarkienak, horren beste marabila. Oinarritik anta arriz arri, eraikita hain isila, orain gainera etorri baizait, pareteko harri pila. Beste aldera begiratago, zuzendarien kuadrilla, lesionatuta egonagatik, bizi hau ez dago hila, profesionala ez izan arren, kanpora joan nadila, taldeko pieza soiliken naizen, leku hobe baten bila. Bertsolarientzat ere berezia izaten da bertsobiran kantatzen duten eguna. Azpeitiko San Martin etxean ezagunak dira Juan Jose Izmendi Loidisaletxe eta Julene Iturbe. Aurreko urtetan ere eurak izan baitira bertxotan bertan. Juan Jose, Julene, ze aldarterekin zatozte San Martin etxe honetako bertsobirako saiora? Ustez ona, baina hori gero ikusiko da ze aldateak erkin. Ni urduri xamar. Gogotsu ere bai, baina hasirameti urduri xamar. Gero normalien lasaio juten naiz, baina... Ez da lehen aldia, bertsobiran parte hartzen duzuena, hemen San Martin etxe honetan ere kantatuak zarete, nolako giroa sortzen da? Bueno, bertako zaintzaileak eta esaten arabera, bertso saio danien jendia mutxuren gabe ote da. Da hori, esatea behaintzat harritzeko dela. Ze beste dozerekin txajarretxeak guan, komunea guetak jendia ez dela mugitzen, eta behaiek ez dakila zeatik, baina bertso saioan danak geldigotea. Giro ona. Nik ez dakit igual aste osoan zehar ze giro duten dan hemen. Orduan,
Zuk esan dako, desberdintasun horien nuke aingarri ikusiko, baina nit horretakoan asko eskertzen dutegu etortzea, jendea gustora ikusten da, txalo jotzen dute, jendea adi ikusten da, eta ez dakit. Aurretik beraiekin hizketan egoten omen zarete, nolako gauzak kontatu izan dizkizue? Bueno, etorritzea kaso ikie bagarri behintzak kriston ilusioa da. Eta nik oain ez da gehiago hainbeste ongo baina nik hemen ezauna desente eduki ditut. Eta ezauna saludatzea gutza eta politia da, eta behiek berriz estimatzen duzela nita gehiago. Egi da ni saio ontatik izango da urteko saioik azenetatkua juten izan da etxea. Eta betetzen hau saio honek. Nik hori izan beharren, normalean Juan Jose da hauekin berriketan egoteana. Nik bat ezautzet eta besten bat urtero tokatu zaidelako. Nahiz hainbeste gerturatzen edo Juan Josen ondoan entzutea gehiago jartzen naiz. Gauza bat da, eurekin hartu emanean egotea eta hitz egitea, eta gero ondoren bertxotan egitea. Ze helduleku topatzen dituzue bertxotarako? Bueno, Hasiera batean behaiei buruz edo bertako giro honi buruz saioizka bat, eta gero hortik aurrera, beste dozer gauza, kaleko dozer gauza. Nola aritzen zarete? Elkarri jarraika, aurretik zerbait ideiaren bat trukatzen duzue? Ez, normalean bertakoekin egotea aurretik barruan, eta han bai kontatzen digute pixkatzen izan den azteko egitaragoa, zekintza egin dituzten, aspaldian edo egunan bertan, ez dakit, nik aurreko urteko akordua daukat, kastainak zuritzen, topatu genituela, eta horrek emantzigun igual saio horriko gaia. Hasieran topikoi ere gehiago heltzen zenien, edo amonare, itornari entzundakoi, etxean entzundakoi, baina bai, azkenekotan edo niri gehien lagundu izan diana, egunerokotasunera gerturatzen alegintza. Lehen gusuak zarete. Txikitan, jolasean ibiltzen zineten aitona amonen ganbara txukuntzen ari zarete. Ganbarara igota hau da traste pila. Nik hasi nahi den nere argazkien bila. Zure zinek sinatan ere Playmobila. Ikustazu ze guapo dagoen mutila. Zure nere ondoan ez zaude hain gaizki. Prestatzeko izaten unaikoa asti. Zenbat trasto zarta, aizen bat argazki. Baina botatzekoak 10 zazpi. Ta kontserba poteak ere 12. Melokotoian honek itxura ez dauka. Tomatenek dute lizuna galantan. Aspaldienak dira badaukate plantan. Eskopeta bat dago egurrez egina. Aitonak egin zuen zuretzat jakina. Bai maskulinoa zen nik neukan dotrina. Aizerri izango zinen haren alegina. Baina igualetzaio hain ondo atera. Bere tiroa joan zen zuzen txapapera. Ta horrekin gustora ez egon gainera. Gehio miatzekore badegu aukera. Ara karnabaletan jantzinun peluka. Ridikulo zeundenik ezin leike uka. Baina Tolosarako ona neukan luka. Nik naio nuntxila bazar bat hartuta. Ta ura ere dago hauts mordoak jandan. Azken 10 urtetan etzera joan da. Babai aspaldi utzi nuenik parranda. Baina orain ez egin horren propaganda.
Erratza pasadegu txukundu ederra. Zikina izaten da sarritan ankerra. Hau dena txukuntzeko sekulako gerra. Orain garbi dagotan olako plazerra. Igual gelditu bertso delaikutako jentiegaz edo, eta igual hori zon aurrekoan gelditu gintzezan, eta aita, eske hori da burrun. Ez dakitzela joa, eta, tranque esaztan aitak, tranquilo, erangotzun nik kotxien. Baina jakin bakarrik, erate gotzun nik kotxien, dalako bertso mundue, eta zure bertso lagunek, ez baren ontzun eroango. Bertso esate izunen kantatzeko zu bakizula nola kantatzean. Hoi da. Euskara indartzea edo. Agian euskaraz hobeto dakizu, irudimena garatzen duzu. Irrigarria da bertso afarietan eta bukaeran kantatzea, tenen aintzinean. Eta zozokeriak ondatzen erriko plazetan, jautegietan. Bat emate izango du, baina horrentze bertan seit burura etortzen. Urtetan zara juergan edo, eta esatetxiezu. Bai, eske ez dakin nor geratuko da berandu hau, eta igual da bertso zalea edo, eta baizten dutzu berandu hau, bai. Hauexek dira zuen rolak. Zu Asier, tatuatzailea zara. Ane bezeroa. Goizeko 9:00 kas-kas egin dit kasu, ta aulkian eseita, parean nitazu. Ama jartzeko esan dit, baina aizu, zerbait berezigoa, pentsatu ezazu. Zerbait berezigoa, pentsatu ezazu. Tatuajeak zein du, iraungitze epe, goizeko 9:00 bada nahiko neke. Amaren izena horta besoa bete, gero aserretzen banaiz borra aliteke, gero aserretzen banaiz borra aliteke. Amakin aserretu eta jarri bero, eta zalantzak sortu, zaizkizunak gero. Borratu liteke bai, igual bero, konpondu liteke bai, ana jarrizkero. Konpondu liteke bai, ana jarrizkero. Nere familikoak nolatan ez maita, beste besoan arren, zuk ez jarri aita. Baina gaizki zabiltza trazuei jarraika, hain justu nere ama, ana deitzen baita, hain justu nere ama, ana deitzen baita. Joño hori ez nekin, hartu det sorpresan, esan dizut zehoze, pentsatu zen ezan.
Ana jarriko dugu 3 letra etzan, nun egin behar deten ez didazu esan, nun egin behar deten ez didazu esan. Besoan esan dizut, nik borondatean, baina hasi zeran ez, zu erreskatean. Obedet ez lotuta horrelakatean, jarri ikusten ez den tokiren batean, jarri ikusten ez den tokiren batean. Ez da bertso plaza ohikoena zuentzat eta zer ematen dizue honek? Nik uste satisfazio bat emate duela beste bertso saio normal batian bilatzea ez jazuna. Eskertze dizuen bezala, eskertzie, eta zuk naizta ezer gutxien zeuk sentitzia, ostra, kiston alandu ziet, horrek bete ditu. Eta lehen honek esan duena, eskertu ditu dela. Urtero samar etorri zen da emakume bat erdalduna dana. Da, esan ditzen dugu, gracias por haber venido a alegrarnos la tarde. Hoi, aia huitzatzu. Naizta jakin behar ez duela tutik ulertu. Zuentzat ere, berezia da, belaunaldi artekotasuna ere lantzen delako. Ze zuek agian bestela plaza batean etzen duten elkarrekin abesteko aukerarik izango. Egia da, una iritsi arte nire dintzat, Juan Joserekin zuzenean ere, gabonezkeren batean korro ordeina jarren dugula bertxotan, baina ez zer gutxi. Eta baiara berdinekoak izan da eta hori dire, onutxean. Aukera guzti horretu bertzela. Eta zer ikasi duzue urte hauetan, elkarrengandik saio hauetan? Bueno, nik ikasi ez da egiten, nik ikusietan da, gero honi bertso eskola nire egiten ez da gazteken jaunen evoluzioa pixka nola dikuren, ez? Eta hori politia da. Eta nik alderantziz. Guagian geure kontuetatik eta bertxogeratik eta geure zirkulutik gatoz, eta ona etorrita nik asko ikasten du. Asko ikasi eta beak hasieran eta batez ere berak eramaten zuen saioa. Eta bere ondoan egon eta hor jarraitza, azkenean libran eta ikasi egiten da, eta eginda ikasten da, eta egin duenarekin ikasten da. Eta zintzuertan niri asko mandit, eta gero gaiaz, gertutasunaz, niri igual lurruntzago geratu izan zait, eta bera gerturatu nagona. Eta gaur nolako saioa egitea gustatuko litzaizueke? Ona, baina, zera teatzean. Baina, nik nahiko nukena da, jendea pozik guztia, da hori dortzen malima dugu, Askotan norbere espektatibekin ni bintzat batzutan etortzen naiz, eta hemendik ateratzen naiz izan da, beraiei eman die, eta nereak, hori da politia. Eta hor ikusten duzu saioaren garrantzia. Juan Jose eta Julene, eskerrik asko. Zorregatik. Zuei. Kantu zemana dezute zuek, gaurkoan hasiera, eta aurrera ere kantuan jarraitutzeko aukera. Izan dugu guk eta iritsi, geraia azkenera. Leno ez bada berriro ere, hemendik urte betera. Albaldin bada gaurko guztiok, berriz elkartuko gera.